Kaixo artistak, hona gatoz, 8. aho korapioarekin. Beraz, badakizue zer den zuzko zezen bat? Jaietan, pertsona batek eramandako zezen, gogoratu zezena. Bai? Egingo dut ondo? Bai? Zezen bat forma duena eta zuziriak, zu artifizialak botatzen dituena. Jaietan horrela gero haiek gure atzetik doaz, eta gukorrik, kontuz. Beraz, korapio hau esateko oso azkar esan behar da, eta errepikatu eta errepikatu. Zaiatuko zarete? Pausatu bideoa nahi baduzue praktikatu. Eta orain nire txanda. Ea ondo egiten dudan, saiatuko naiz gero eta azkarrago egiten. Herripazuloagako zuzko zezenak adar ederrak ditu eta zuzenak. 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 Ze modu zetak eta eseak eta, zuzenak ditu adarrak, adar ederrak eta zuzenak. Eta nongoa da herripazulogakoa, Beste bat arte artistak, eta asko esbarregin, ikusi zaituzte dela